Kaixo, ez dakizuen, baina gaur egun onartuta dago musikak baduela garunaren jarduera antolatzeko gaitasuna. Esaten da, ahalmen hori nabarmenagoa dela musika estimulazioa 7 urte baino lehen hartu dutenen kasuan. Antza denez, garunak adin horretara arte du neurobiologoek deitzen duten plastikotasun zerebrala. Mirari, nik gauza gehiago esango dizut. Begiratu, musika entzuteak eta interpretatzeak gaitasun motorrak, pertzepziozkoak eta kognitiboak ere garatzen dituzte. Eta aldi berean prozesu afektiboak eta sozializazioak aktibatzen dituzte. Kultur esparru jakin batean sartzeko sistematzat ere balio duelarik. Gainera, gehiago esango dizut, eta hau da, ez dugu ahaztu behar zenbait multzok, gaztetxoenak adibidez, bizi izandako musika esperientziak eta hauek emozionoen maila duten eragina garrantzi handikoak direla, funtzio integratzaileak baitute. Gizarte talde jakin bateko kide sentitzearen abarne.